Egunon Durangotik, hau ez da gure ohiko estudioa, ez da gure ohiko soinu maila, ez dira gure ohiko mikrofonoak, gaur dena da ez ohikoa, baita gure energia bera ere. Hementxe gaude, Landako guneko leku privilegiatu batean. Izan ere, gaurtik hasi eta abenduaren 8 arte, Durangoko azokaren 59. edizioak letraz, irudiz, doinuz eta keinuz beteko du Durango. Eta hemen dena da. Streaming bidez jarraitzen bagaituzue ikusiko duzen. 294 erakusleiak, 294 erakusleiak. Eta berreunek eta hemen inguruan sakabadak. Eta laian, Beti bezala, goizeko 10:00 irekiko ditu ateak azokak, beraz, orain nahiko lasai dago giroa, baina badator jendea. Nabaritzen da giroa eta jende andana etengabe izango da, gaueko edo arratsaleko 8 arte. Hartzea ematea da izango da urtengo leloa, eta datorren urtekoak parranda izan beharko du, 60 urte egingo baititu Euskal Liburu eta Diskoen azoka. Pasaren urtean Durangoko azokaren antolatzaileek jakinarazi zuten gizon bat emakume bati pasatuko dela azokara. Horren aurrean, aurten protokoloa prestatu dute eta jakinarazi dute puntu moreak ezarri dituztela protokolo eginean. Eta norbaitek behar izango balu, aukera atxean duen informazio puntuetara, edo zainean txoka morea duten antolatzailean bat egin dena Vale. ¡Ay, qué guapos, guapas! Sí, bestela funda deituko izun zikatzea nahi, eta hola protxo. Gaur, abenduak 5, ikasle goiza ospatuko da urtero bezala, eta eskola umeen zuzendutako hainbat ikastaro eta ikuskizun izango dira. Baina entzule, ez ahaztu, bisitarientzat ere egongo dela zabalik azoka. Beraz, datornarentzat proposamena, garraio publiko zetorri, Landakora gerturatu, baina paseatu lasai asko herri osotik, izango baita zer bisitatua azoka bitartean. Andremariko Elizpean artisauen eta sortzaileen 7. azoka antolatu du Eixu Artisau elkarteak, eta Merkatu plazan berriz Euskal denda jarriko du Arbaso elkarteak besteak beste. Eta informazio praktikoak, berokiak asko. Gaur temperatura maksimoak 14 graduko izango dira, baina minimo moztekoak. Hodei desente bilatuko dira eta tarteko euri txikia egiteko beraz. Jantzi hartzeko kolera. Disney bezala? Guai, eskerrik asko.
Eta betiko gorden noan ia Bida zuzarotzaren. Bueno, Eider ere gurean izango du egunotan, artista asko kontatuko dizugu, baina gaurko egunez 1909 eta lehenengo urtean jaio zen Walt Disney Ameriketako estatu batuetako zinema ekoizle, zuzendari, gidoigile eta bikoizlea The Walt Disney Companyren sortzailea, mundu ikuskizun konpainia handienetakoa. Walt Disneyk eta bere langilek munduko marrazki bizidun famatuenetakoak sortu zituzten, bertan Mickey Mouse, Disneyren alter egoa omen dena. Haren lanek ugari jaso dituzten guztira 59 aldiz nominatu zuten Oscar sarietarako eta horietarako 22 irabazi zituen. Urte baten, 4 sari ere. Eta mito baten protagonista da. Urte luzez, Disney hil baino lehen izoztua izan zela zabaldu zen. Ezkerreko birika sendatzeko aurrerapen zientifikoak egon bitartean krionizatua izan zela. Baina, ez profunda. Ba, hotza ez, beroa dakarranek, Gauza bat esango dizuete, gezurtia eta mainstreamegia. Bai. Guk nahiago azokan topatuko ditugun marrazkilarien lanak. Hemendik hainbat diseinu ikusten ditut. Marko eta Maelak Ana Kopek libururako egindako marrazkiak, Irrits Porrotx eta Mari Mototxen diseinu festa. Bai, homentzaren lan ugari topatuko dituzu erazuna. Nire lagurina beren berea, Ana Saldiaren alua aurrizona, Agata Loten aurrezkuzen hauren paraditza da. Begira, aurrentzako kontuak aipatuta, gaurko egunez 2010 urtean, Imanol Urbieta euskal musikari eta idazleak Argizaiola saria jaso zuen umeen euskarazko kantutegiari egindako ekarpena. Ba, Walt Disneyek ez zuen sekula Argizaiola saria jaso. Hala. Berriz kristonak nola montreko izan ziran azpiastoren gainean. Txoko txiki baten karamelua Está muy bien. Tira, bamentxe gaude Durango kazokan, entzuleo konturatuko zinaten. Badaukagula sobreexitazio puntu bat gorputzean. Kafe gutxi hartu dugu gaur bigarren kafean, gure kafe makina ez dugu ekarri. Eta hori nabaritu ere egiten da, baina nolabait kafeina konpentsatzen du hemen Durangoko azokak berak. Bai, eta egia esan exageratzen ari ginen ez gara Walt Disney bezala izaztuko. Baina, behin puntura badago Durango eta konteko. Gaurko inez, 1949 abenduaren 5-an, Londres behin hirugarren batek hartzen. Hiria sulfuru dioxido kopuru altua zuen ke batez estali zen, hotzetik babesteko. Erabilitako kalitate kaskarreko erregaien ondorioz, milaka pertsona hil ziren kutsadurak eragindako arnasketa arazoengatik. Milaka hildako, hori biztutuko liburu izatuzi. Egia esan horrelako ugari, topatuko izaztean Durango kazokan, Begira batzuk, Jon Arretxe eta Ture detektiba, Xavier Montoya eta Laupadako mamua edo Pantzo Irigarairen etxau. Beldura hartuko gaitu. Bai, Julenek aipatu ditu misteriozko idazle ugari, baina barkatuko didazue. Denetan beldurgarriena beste nobedade bat izango da. Gaur estreinatuko baitugu munduko misteriozko podcast honenaren bigarren denboraldia. Badator La Bankada.
Duela 2 urte, Durangoko azokan bertan estreinatu genuen lehenengoa. Arkaitz Kano idazlearen gorpua agertu zen azokako erakusmai batean. Eta nahia eta unai, azokako voluntarioek misterio argitu zuten. Eta orain amaitu dira egun lasaiak nahi eta onairentzat. Euskal kulturaren sorospen deia sumatu dute berriro ere. Euskal Herriak behar ditu, hala sentitzen dute beraiek behintzat. Eguneroko errutina aspergarria utzi eta filmetako detektibeen antzera hasiko dira pistak jarraitzen. Handik eta hemendik Mikel Laboaren disko argitaratu gabea lapurtu duena topatu arte. Zumetaren estudioan aurkitu zuten kasetean agertutako kantuek osatuko dute. Kasete bat? Hainbeste rollo kasete zar batekin? Isilik eoteko babua? Jode, bale. Orduan, Mikel Laboaren lan inedito bada hau. Asuntoa serioa da, que bakarrik dago. Lapurtu? Nola lapurtu? No me jodas. Unai, zerbait pasatzen ari da hemen. La banca da. Lehenengo atalak gaur estreinatuko dugu eta orduri gaude, baina baditugu horrela egoteko 1000 motibo. Izan ere, laizter iritsiko dira gaurko gonbidatuak, Euskal Star Sistemaren protagonistak. Ezpalak taldeko Einaut Gaztainaga etorriko da gure balkoitxo hontara, Gatza diskoa aurkeztera. Eta gainera esan behar dugu, asko gustatu zaigun lan badela. Atzetik etorriko da Josune Arakistain Sune proiektuarekin amain eman disko orkestera. Ondo ezagutzen duzunek azoka untzarekin urte luze zibili baita hemen, baina oraingoan bakarlari gisa dator. Azokak baditu liburu eta disko eta zaratago proiektuak eta horietako bada gamer gela, gamer hauntxiak eta rolariak elkarteek bakarrik edo lagunekin jolasteko, gozatzeko tartea iriki dute. Azokaren erdian 30 minutuko bideojoko saioak. Nik ikusi dut Sarra Zurzare hemendik dabilela eta agian harrapatu ingo dugu, Seguru baietz. Entzuleok abenduak 5 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri Durangoko azokara, naiz irratian zarete bigarren kafean, baina leku berezian, ongi etorri guztioi. Zuekin Julen Goikoetxe Orbegozo, egono jauna? Baita zuei ere? Aurten zera, Gorbeiako mastina sonajero bezala egean San Juan da norten da, arekin ez dut topo egin? Ez, oraindik ez. Oraindik lehen eguna da, Eso gauza bat esan behar dizuet, ederkiza dut, guzkitan, Goxo, aurpegia dotore egiten dizue. Nik ezin dut zuek bezala egon, nik dermatologa gorrela harrapatze baldin manau, jota garbituko nago. Beraz, ni hemen itzalean hobeto nago. Esan nahi nuke argia aurpegian horrela beti, makillajerik onena eguzkizpiak dira. Esango nuke. Goiuri ezei zarandia zein maite dut eskatu behar nizunez, goiuri ezei zarandia. Egunon! Hizketan ari zeizuena, Inigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 815 garrena du, goizak 10 eta 21, eguzkiak ikusten uzten badit ordenagailoa, eta abenduak 5, gu hemen 3 zuekin urrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan ongietorri guztioi, naiz irratian zarete bigarren kafean Durangoko azokatik, zuzenean. Begiak itxi ditut eta hasi naiz pentsatzen, espaldi ahaztu zitzaidala, bizitzaz gozatzen, ez zaudenetik zaila da, aurrera egitea, pentsamentuen paisaia, oroitzapenez janztea, goizero esnatu eta ondoan ez izatea, utzitako
Esti Marquez eta esan ezin, Janireren ondoan ez izatea kantuenekin abiatuko dugu gaurkoa, baina lasai, Durangoko azokako playlist oso entzuteko parada izango dugu, datozen lau egun hauetan. Egia esan, bueno, abiatu da, martxan gara. Nik sentsazio hori daukat behintzat. Bai, gu martxan gaude. Hau, parekotasun asko egin litezke. Niri bururatzen zait bat, itxasua gogor xamar dagoenean, pirauarekin itxasuan sartu nahi eta olatuak dan batzera botatzen zaitu, edo irauli egiten zaitu, eta bata bestearen atzetik saiak eran, da horrelako batean, lehenengo 50-60 metroiek pasata olatu auskor gune hori gainditu duzu, eta bale, listo, hemen gaude. Itxasuan dagoeneko, gero ateratzeko komeriak, irratsaio bat egiteak, antzegotasuna du, kontua da bukatzea arresa dela. Zaiena hasti izaten da, eta guk lortu dugu, dana martxan jartzea, gure nolabait konforte horatik kanpo, teknologikoki arazorik ez izatea, egurra ikutuko dut, naiz eta maila plastikozkoa dugun, baina tira, ondo jarrai ezala guztiak. Julen Goikotxe Arbegozo, zein da zure maite duta? Begira, maite dut, oraintxe hemen ikusten ari garen irudi hau, ze 10:24 minutu dira, horrek esan nahi du, 6 minuturen buruan zabalduko dituzte latea, kanpoan ere, ikusten dugu, ikasle kuadrilla galanta, Euskal Herriko txoko askotatik etorritako ikasleak azokara sartzeko prest, eta hemen azpian, komunikabidetako kideak, kameralariak eta beste, une hori grabatzeko prestez, guk hemen balkoitxo honetatik ikusteko aukera izango dugu, polita izango da, eta alde batetik hori maite dut, eta bestetik maite dut, atzo iluntzean ibili ginen hemen, guzti hau prestatzen, set hau montatzen eta hemen txe, komunikazio eremu honetatik eskileretan beheran indoala, hurbildu zen, gizon bat, hor eskailera ingurura eta esan ziaizu, barkatu hemen antolakuntzakoak egoten diren informazio puntua eta esan nuen, ostras, hau txau ezagutzen du, no baitetik gizona zegoen horrela xe, txaketa goraino lotuta eta gorro batekin eta esan nuen, hau txau eta konturatu ditzen, Aitor Gorosabel, eta Suta Artaldeko kantaria eta esan nuen, komunikazio eremu edek eta antolakuntzako gortxe, erdiparean dagoen gune batean eta gora begiratu. Entzun. 7 minutu barru ateak irikiko ditugu, mesedez preste egon. Gauza bat, entzuleok ez gara gezurretan ari, gu zuzen ari gara, 10:25 dira, 7 minutu barru, 10:32 irikiko ditu bateak Durangoko azokak. Bueno, nik ikusi izan ditut, hainbat herrietako festetan egitaragoa horrela jartzen dute. Gaueko 11 eta 3 Sutagarren kontzertua, ordubiak eta 14 herri kirolak. Agian hemen ere Durangoko azokan ere pixka bat hori egin nahi izan dute, eta terdietan iriki ordez eta 32. Barkatu Julen, beraz, Aitor Gorosabeli azaldu behar izan zenion informazio puntua, horrela 7 metro karratuko i hori non dago. Hori da, i handi ikusi esan nion, Aitor hortxe zeopa, i handi asko, eta bain botegi, adin botetik aurre gauza ikusi justu, eta ilusio egin zidan, ze Aitor Gorosabel niretzako bada ez, Euskal Herrian azken jotzen daramatzaten 30 urte hauetan guztietan, Euskal Herrian dagoen frontman onenetako bat, eta begira horrelako momentikoak esaten direnak ez baditu azokak eta atzoko horietako bat izan zen eta ondo hasi genuen azokak. Aitor Gorosabela aipatzen ari garela eta frontman posizio hori bada bigarren kafeko kolaboratzaile den metal giroan aritu zen, frontmana zen, adimen artifizialean doktorea den, eta gaur urteak betetzen dituen Unai Elordi. Ara, zorionak Unai. Zorionak Elordi jauna. Hau da, nik normalean kuadrillakoekin beti daukatola borrokatxo bat urte betetze una denean, zoriondu aurretik tragoa nun patukoek. Non ikusiko gara. Baina Durangoko azokan nabil eta Unai Elordi ezin hortan xaxatu. Akaso adimen artifizialaren bidez utziko digu, no maite horrein? Eran egun lagunekin afaldu genuen eta enintzen konturatu bere urteak aingertu zirenik, ez dut ezkenuela ipatu. Baina bigarren kafetik, Unai Elordi, Hidalgo, jauna. Zorionak. Urte askotarako. Goiuri, Olat Salvadorari gara entzuten, hemen xaxakararekin, zurekin baina bakarrik. Zenbat erregistro ditu Olat Salvadorrek? Pia bat. Kanta dezake kantautorearen timbre soilean, kanta dezake autotunearekin zoragarri, eta La Bankada podcastean deskubrituko dugu, ez gaur, Olatze Salvador, denboraldian zehar agertuko da, 3. atalean hain zuzen ere, beste inbate Euskal Star Systemeko kideekin batera, baina deskubritu dugu hor, ez dakit... Sekulako doaia dauka,
Agian gaizkia izateko. Bai, ahots goxoa jartzen du. Den ez dizuegu esango entzuleok, baina Laister, Labankadaren lehen atala entzuteko aukera izango duzu. Bigarren denboraldia badator, bai, eta gogoz gara, lan polita egin dugunaren sentsazioarekin, zer esango dizuegu. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Ba, begira, horrekoan kontatu zidan lagun batek duela urte batzuk Durangoko azokan gertatu zitzaion kontu bat. Berak esan zidan, Durangoko azokan hau ere entzule izan behar diogu asko ligatzen da. Ben jendea ligatzera etortzen da. Julen badakizu, ondo, jendea ligatzera etortzen dela Durangoko azokara. Eta nire lagunagu mutil hau ere ligatzeko asmotan etorri zen. Baina ja etxeko lanak egin da. Hau da, ja neska ezagutzen zuen eta bazekien norekin ligatuko zuen Durangoko azokan. Eta orduan pentsatu zen, hotel hartu beharko dut Durangon, ez? Gaua ondo jaten bada, eta behintzat parranda egiten badut, nonbait lo egiteko. Eta sartu zen, hotelak ere reservatzeko webgune ospetsu honetan, eta Durango jarri, eta hotela hartu zuen. Ja, argazkiak pixka tarraroak iruditu zitzaizkion, esan zuen, ez dut ezagutzen nik hotel hau Durangon. Baina, egin zuen erreserba, eta hortxe oso ondo, eta pozpozik, Durangoko azokan, neska honekin gustura egon, eta gero hotela hartuta daukat, nahi balin badu elkarrekin lo egingo dugu, ze ondo Durango, liburu batzuk erosi, eta perfecto. Eta non iristen den Durangoko azokara, iristen da Durangora, eta jartzen du Google Mapsen helbidea topatzeko, ea hotela non ote dagoen. Eta zer erantzuten dion Google Mapsek? Ez. Argentinako Durangon erreserbatu zuen hotela. Tolosar gaixo honek Argentinako Durangon erreserbatu zuen. Tolosar gaixo da, Tolosar Artaburu xamarra ere bai, Errespeto guztitik esan da, Artaburu xamarra ere bai, eta hainbesteko dezepzio hartu zuen, ez zuela ligatu gau hartan. Gogorra bizitza, Baina hori nire maite duta eta esan nion hau irratian kontatu behar dut eta baimen eman zidan eta historio hau kontatzekoa zen. Entzuleok urduritasuna dago, hemen mundu guztia zai, balkoiratik begira, kazetariak, denak prest, hortxe aten irekiera ikusteko, eta Goiuri Zeizarandia joan zaigu mugikorrarekin, irekiera hori grabatzera, beraz, gero saretan erakutsiko dizuegu, edo, gure osbot kamara Julen, bada, adimen artifizialdun kamara bat, eta horrelaxe egiten badugu streaming bidez jarraitzen gaituzenek behintzet. Beste aldera. Ikusial izango dute, jendea nola sartzen den, eta ze jende mordoa dagoen hortxe. Uoldea izango da, kanpora begiratu eta ikasle mordoa dago, gaina zati inguruan pilatzen ari dira, eta horrek esan nahi du, minutu gutxiren buruan, orain ere ez dugu, esango landako isili dagoenik, baina olatuak aipatu dituzu, olatu handiena laster sartuko dela. Bai, labadora egiten duen horietako. Gaixo lagunok dio Edita Prokosek, egunon, ze polita, egunon gaztiak, Twitch bidez bajo entzuten da inigo, bai, konpondu dugu eta hortxe datoz, jaun Andreok, iriki dirateak, Julen eta badatoz ezkerregaletik, erdigunetik eta eskuin egaletik, futbol partidaten kontakizun egin genizazueke, egizu Julen da biok ziklismoa kontatzen dugula, futbolare konta genezake, arazorik gabe, eta hementxe, dagoeneko zarata nabari da, gaur badakizue ikastetxen eguna dela Durangoko azokan, eta horrek ere sortzen duela alako iskanbilak, gazteak energia bitez iritsi zaizkigu, gogo biziz dabiltza, eta gazteak baino emozionatuago dagoena akaso, Goiuri Zeizarandia, badatorrelako bueltan gurera, Goiuri, ikusi duzu irekiera zuzenean, gure entzulek ere bai, hemen kontatzen ari gatzaie, ze jende pila dagoeneko Durangoko azoka, martxan da, abiatu da! Oh, wow! This is crazy! Aho bete hortz! Durango inbaditu dute. Inbaditu dute, baino eromena da, hau, Ze polita, ze ederra ikustea euskarazko liburu eta diskoen azokak horrelako masa sortzen duela eta horrelakoak ez direla gertatzen soilik elkorte inglesek berapenak iragartzen dituenean. Baina bete... Hau izugarria da, Bai.
Nik ez dut gogoan pasaden urtean hainbesteko kolpea izan zenik, Eta bueno, dena esaten hasita, lehendabiziko minutu honetan konta dezakeguna da, gaztetxoak barrurantz doazela. Musikarantz doazela. Ari da betetzen, beste eremuak ere ari dira betetzen, baina lehenengo joera barrurantz egiteko izan da. Ture detektibearen inguru horretan, gazte batzuk pilatu zaizkigu esaterako. Bai. Bai, begira. Bai. Ereinen inguru horretan. Kuriosoa da, Pamiela estandaren inguruan, diot Pamiela badelako pixkate high culture edo nola esango dugu, irakurketa jaso xamarrak proposatzen dituen argitaletxe bat, eta han ere gazteak pilatu dira. Durangon inigo high culture handia egoten dagun hauetan, Uste dut literatur kultur baino gehiago dela high culture, batzunentza behintzat. Informazio puntura ni bihar dio Gorkak, nik eramango dizuet kafea, nik Unai eta Naiarentzako mezu bat daukat. Zer, lapurre bat egon bada, susmagarri sendoena, Goiuri ez Zarandia da. Barkatu? Ados nago, guztiz ados nago, bai ez tapen horrekin, indiokar. Barkatu? Hemen esaten duena, adi. Lehen urtean Durangon liburu bat lapurtu zuen eta gero irratsaioan bota zuen bere proeza. Kontatu zenuen. Bai, kontatu nuen. Egia da, lehengo urtean, Ereinen erakusmaietako batean, ze Ereinek bederatzi bat stand baditu, handik Jon Arretxeren liburu bat lapurtu nuen. Baina, lapurtu nuen irakurtzeko eta gero elkarrizketa egiteko Jon Arretxerekin, eta elkarrizketa landua, beraz, aizue. El fin no justifica los medios esaten dute, edo si justifika ez dakit. Erantzuna onena berea izan zen. Berari postaxola. Berari zitzaiola. Berak izan zen hori kobratu egingo zuela. Hori da. Salduta bezala. Bueno, ia esan kode deontologikoetan karreran, komunikazioa edo kazetaritza edo ikasten ari ginen honetan, erakusten dizu, helburuak ez duela bidea nolabait justifikatzen modua, baina, kasu honetan lapurreta goxoa izan zen. Gauza bat kontatu harriten zulei. Zure maite guta falta da, Bai, badakit. Mikel Urdangarin gurean izatekoa genuen oraintxe, laizter iristekoa zen, baina gaur goizean idatzi digu, gizajoa sukarra jota dagoela eta ez zagoela moduan ibilgailu hartu eta ia atxalderako iritsikote den. Lasai entzuleok, Mikel Urdangarinen mundua eder aletuko dugu datozen egunetan, Zornotzarra, sendatzen denean, esan dit, bihar anagartu beharko diatin igo bestela lepoa mozu gozatekta, bale? Gaur ez bada, bihar etzi igandean, lasai, Urdangarinekin egongo garela. Maite dut kantu hau. Nahi gaituzte sanako hori ez gara izango hori ez. Baina maite ditut, igual lengurtean maite dut antzekoa bota nuen, zegoen antzekoa bizi nuen, baina maite dut Durangoko azokak sortzen didan multitaskina. Gaur hemen Durangoko azokan badugu stand bat diskoak saltzeko postal kolekzionistak taldearekin, tartean Ariako lagunak, Esan Ezineko lagunak, Mikel Urretagoiena, hortxe Sara Zurza eta beste hainbeste, Ander Zubillaga, Aitor Uergo, hortxe ditugu Molatu Produkzioaren estanean. Gaur irratsaio bat Durangoko azokan abiatzea egokitu zaigu eta esan da bezala, gainditu ditugu lehen olatu horiek eta egia esan gustorari gara, gozatzen irrati egitearen plazerra ere, bada horrelakoetan aritzea, eta bestalde, kontatu behar dizuet, maite dudala gaur bezalako egun batean, multitaskin honen barruan, Julen kontzertu bat eskaini bari izatea. Eguna horrela egokitu zaigu, ariko gara irratia egiten, ariko gara norbaiten nahi badu diskoak eta kamisetak saltzen, eta noski, ariko gara gaur arratsaleko 6etan ahotsenean postal kolekzionisten disko berri aurkezten. Ez dugu autobombo gehiegirik egiten gure irratsaioan, baina egia esan, gaur horrela egokitu da, maite dut hau kontatuta eta egingo dugu. Maite dut horrelako egunak izatea, kontzertu bat jo behar izatea, disko bat aurkeztu, entrevistak eman, entrevistak egin, nolabait kokatzen zaitu ekosistema honen oso barruan, eta hori ederra da. Ezuk multitask deitu diozu, jaleo galantara deitu dezakegu denok ulertzeko moduan esateko, baina horretara etortzen gara ez, azkenean Durangoko egun hauek bete-beteak izaten dira, lan askoko egunak izaten dira, eta horri gaur arratsaldeko zuk esan duzuna, 6-etatik aurrera ahotsenean kantu batzu jotzeko aukera eransten baldin badiozu, eguna borobiltzeko modu ederra da, eta hortxe izango gara, eta kontatuko dugu bihar, zer moduz joaten zaigun gaurkoa. Hori da. Ez gara izango
zurik ez gehiago. Goi hori Zarandi iritsi da? Oso urduri nago. Ni urduri sentitzen naiz, Oso urduri sentitzen naiz, baina bai iritsi da. Zer iritsi da? Iritsi da azoka, iritsi dira ikasleak, iritsi dira liburuak eta diskoak. Zakit, ze iritsi da? Zertaz ari zara? Iritsi da labankada emititzeko momentua. Iritsi da? Iritsi da. Labankadaren bigarren denboraldia badator. Aipatu genuen, egia esan iragarri genuen, sareetan ere susmagarrien fitxak edo horrelakoan jarri ditugu. Protagonista ugari izango ditu labankadaren bigarren denboraldiak. Esan dugun bezala lehenengo denboraldian misterioa izan zen Arkaitz Kanoren gorpua agertu zela Durangoko azokan. Hemendik besarkada bat Arkaitz Kanori, bera izan zelako labankadaren lehen harria jarri zuena, eta besarkada bat Arkaitz Kanoren familiari, Arkaitz Kanok sendiari eta familiei eta lagunei deitu egin behar izan ziren abisatzeko ez nago hilda, baina naiz irratian esango dute hilda agertu naizela. Hori da. Beraz, besarka bat guztiei, misterio hura argitu zuten, orain bigarren misterioa argitzeko unea iritsi zaien, Naia eta Unai detektibei. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Entzulio goizeko 10:29 zuzenean Durangoko azokatik, labankadaren bigarren denboraldia. Hementxe hasiko da, gero izango dugu honen inguruan aritzeko tarteare. Egunon. Egunon bai. Ze, kajartean berriro? Hementxe. Aitonaren gauzak txuguntzen enbilen. Berandu zatoz eta bakarri nengoela oroitzapen asko mugitu zaizkit barruan. Ja, imaginatzen dut bai. Egunotan ere buelta asko mandizkiot buruari. Gehienentzat Jose Luis Zumeta margolariaren tailerra zen hau, baina guretzat Aitonaren txokoa zen. Bai, beraz oriontsu zen hemen. Eta gu ere parkean baino gusturago ibiltzen ginen hemen ume ginela. Esango nuke. Ez, hori nahi utzi dut kanpoan. Kuadernotxo horietan marrazki txiki eta esaldi solte ugari dago. Eta kasete hori ere hortzegoen. Soilik negua, zer dago? Ez dakit, gero entzungo dut etxean. Uste dut oraindik kaseta badabilela minikatean. Ez dut aspaldi erabili. Ados. Nirekin etorri nahi duzu? Bai, egia esan bai. Zumetaren estudioan aurkitu zuten kasetean agertutako kantuek osatuko dute. Kasete bat? Hainbeste rollo kasete zar batekin? Hilik eoteko babua? Jode, bale. Orduan, Mikel Laboaren lan inedito bada hau? Asuntoa serio edeke, bakarrik hau. ¿Lapurtu? Nola lapurtu? No me jodas. Unai, zerbait pasatzen ari da hemen. La banca da. Utziazu aurreatzen? Ez horrez? Agian izarrotuta dago. Etzen ezer. Soilik negua. Ostras, hau? Bai,
Baina nuen kanta hau sekula entzun? Mikel Laboaren hautsa da, baina noizkoa da? Ideiarik ere ez, baina bera da, bai. Eta nolatan zegoen kutxa horretan? Altutxago jarri ezakezu? Za besti da? Ez dakit. Nik behintzat kanta hau enuen sekula entzun. Bai, esan? Iñaki? Bai, nor zara? Mara naiz Iñaki. Jose Luis Zumetaren biloba. Pandemia aurretik behin kointziditu genuen aitonarekin, baina ez dakik gogoratuko nauzun. Urte batzu pasa dira. Bai, Mara. Jasaldian hurbildu zineten Santelmora, ez da? Bai, hori da. Aitonak ez zuen bakarrik joan nahi eta lagundu egin nuen. Bueno, konta idazu ba, zer dela eta deia? Ba, eira kontua da aitonaren tailerra txukuntzera joan garela eta kasete bat topatu dugu. Nahi nukezuk entzutea. Kasete bat? Bai, egia esan ez dakit telefono zau nola azaldu. Geragintezke aurrez aurre? Beno, ados, bai. Nahi baduzu musikenen gera gaitezke astelengo izean. Bulego lanak ditut, nahi duzunean pasa eta entzungo dugu elkarrekin, ondo? Bai, hori da, zoragarri. Ederki ba, astelenen arte. Astelenen arte, Iñaki. Bai, pasa. Barkatu berandutu egin zait. Lasai, neska. Hemen beti dago egiteko zerbait. Eseri. Zaidazu? Zer da kasetearen kontu hori? Ba, hoxe jakin nahiko nukenik. Entzun, ea ze iruditzen zaizun. Ba, benga, entzun dezagun. Pasaidazu. Bai, tori. Nik ere ez dut uste inoiz grabazio hau entzun nuenik, Mara. Agian Mikelek grabagailu batean etxean grabatuak? Egia esateko ez dakit. Aukera bakarra iruditzen zait. Baina zergatik ote zuen zure aitonak? Orduan, Mikel Laboaren lan inedito bada hau? Nik baietz uste dut, Mara. Ondo entzun beharko da, bozetoak diren kantu osoak. Baina, zer esango dizut, nik hau ez dut sekula entzun, ez? Ai, ama, eta orain? Ba ez dakit. Utzidazu dei batzuk egiten. Pentsatu beharko dugu denon artean ze bide dagokion. Tu naia, baina hemen kristo guztia dago. Ura bere bidean ematen du honek, All Stars? Zu bai, All Star. Egia esan elkardizketxean lanean nagoenetik, ez dut horrelako mobidarik ikusi. Asteak daramatzate prentxaurreko honekin erotuta. Baina ez diazu esango ze gertatzen den? Izun ere kontratuak dio ezin ditu dala enpresaren sekretuak kontatu. Eta hemen txinago, Txintxo. Gainera, segituan jekingo duzu. Zu eta txintxo naia, haze oximorona. Hasi dela orkezpena. Arratsalden guztioi, eta eskerrik asko gaur hemen biltzeak. Emozioari ezin helduta pasa ditugu azken asteak. Euskal kulturak lehenbailen ezagutu beharrezko notizia zela jakin eta era berean pausoak ondo neurtu behar izan ditugu.
Abuztuaren bukaeran Jose Luis Zumeta margolariaren tailerrean kasete bat topatu zuten. Kasete zahar bat. Kasete bat? Eskerrak. Hainbeste rollo kasete zahar batekin? Isilik euteko babua? Jote, bale. Hizkuntza politika sailburuari eta Goizane Albarezi Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura, lankidetza, gazteria eta kirol departamentuko foru diputatua. Eta hau Euskal Herriari kontatu beharrezkoa dela iruditu zaigu. Horregatik prentsa agerraldi berezia. Elkar argitaletxeak jakinarazi nahi dizue Mikel Laboaren lan argitaratu gabe bat agertu dela. 3 kantu eta amaitu gabeko beste zirriborro bat dituen lana. Mikel Laboaren 18. disko sorkuntza, alegia. Bai, uste dut txaloa egin dezakezuela. Aurpegi hori jarri nuen bainik, jakin nuenean. Ostia. Mikel Laboaren disko bat ola dela Fly? Dela Fly? Nondik ata ez espresio hori? Nindik itiririzi, pirihiri. Baina ber, eta hau, Durangon saldu nahi duzue, klaro. Nola orain elkarreko langilea zaren? Isildu zaitez, ba entzuna di. Eta kalitatea ez da gaur egungo lan batekin alderatzeko modukoa. Bai, plana Durangorako berrikuntza nagusietako izatea da. Jendeak akaso nahiagoko ditu Izaroren Gabon kantak, Zetaken mitoaroaren posterra eta horrelakoak, baina atziazu esan, hau ez dela bomba bat, Laboaren diska. Esango nuke, baina entzun duzu? Nolakoa da? Nola amaitu zuen Zumetaren estudioan? Orain agertu daola derrepentean, Naia, baina norazoaz? Venga, guazen, bazkaltzera gonbidatuko didazu eta dakidan gutxia kontatuko dizut. Egia esan ez dakizu ze sekretismo egon den asuntoarekin. Flipas! Flipatzen ari naiz. Nola agertu daiteke Laboaren diska bat orain? Kristona da, Kendu burua hortik, ez dela retrovisora ikusten? Ai, barkadu. Ezagutzen dut jatetxe mexikara bat hemen inguruan. Nahi behin joan nintzen zein zuzen metxea. Hombre, Kaki, zemuz gea, martxa nago? Itxitea dakak? Hendekin hau? Bai, ze pasatzek? Asuntua serioa deke, bakarrik hau? Segundo bat, moitzen hauk. Bai? Unai, zamu, zer dezu? Txoine, maitik muituko naiz. Naia, baina zuk ditu diazu? Unai, zerbait pasatzen ari da hemen. Kaki Alcarazok deitu dio Jose Mariri. Ta zerbait pasa omen da. Zerbait totxoa. Ze ikusi bertzen un bere aurpegia. Naia, gidatzen nabil, osea, hortarako deitzen diazu? Jon, Leonor, bulegoaren ateari pegatuko naiz. Ea zerbait entzutea lortzen dudan. Hostiak aki, baina ber, nola de Montreux bertzean naidek zinta bat estudio batean sartu eta 2 egun eta estudio horretan ez egotea. Etxekiaz esan. Nik atzo hemen eukinean. Entzunian, markatu nizkien tezeak eta gaur izen nion hau lan hasteko eta eta zintatziok, atziok. Norbait sartuek eta laburtu indik. Bestela, ez da posible. Hemen gutako inor ez dekibili. ¿Lapurtu? Nola lapurtu? No me jodas. Joder. Jutea zakat momentu batean ara? Bai, hemen itxungo jatzen. Honei, hau oso fuertea da. Non zaude? Aritzetan, Bilbotik bueltan netorren, zer gertatzen daba? Zatoz nire bila azkar. Zerbait asmatuko dut bulegoan. Laboaren diskoa lapurtu dute. La Banca da. Korima Filmsek naiz irratierentzateko itzitako podcasta. Dramaren sorkuntza, Inigo Asensio, Goiuri Ezeiza, Irati Etxeberria, Imanol González eta Eiren Maia. Gidoia eta ekoizpena, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza.
Muntaia, Imanol González Gurrutxaga. Audio postprodukzioa, Noiz Estudioa. Musika, Iñar Sastre. Esker berziak, Uxu Errazkin eta Nerea Loyola. Goiuri Zarandia? Hortxe dago misterioa. Hortxe dago informazioa agertu da, Mikel Laboak sekula argitaratu etzuen disko bat, edo kanta batzuk behintzat, eta agertu da, eta orain zer. Entzuleok datorren asteartean emitituko dugu bigarren atala, datorren ostegunean 3. eta bi aste barru asteartearekin. Emitituko dugu laugarrena, bigarren denboraldia, Labankadaren bigarren denboraldia badator, badakizue dagoeneko, Mikel Laboaren diskoa agertu da, disko inedito bat, eta disko inedito hori norbaitek lapurtu egin du, unai eta nahiak ikertu beharko dute. Baina tira, gu hona itzuliko gara Durangoko azokara, badu asko Durangoko azokatik hain zuzen ere, Labankadak, baina Durangoko azokako protagonistak ere beste hainbeste ditugu eta gurean dugu, bigarren kafearen Durangoko azokako entrevista set hau estrenatuko duen gonbidatua. Zeinek tardatu du 7 segundu txatean esaten, hau painaut. Gorka Santestebanek, jode, Gorka. IAC, azkarra eta apatoa, IAC apatoa. Etengabe gauzak egiten dabilen talde baten inguruan ariko gara segidan. Kantuak egin, grabatu, zuzenekoak eman, zuzeneko ezberdinak ere grabatu, aria eteteko beldurra izango da kaso, edo iturburu agortezina dutela, bestela. Bata ala bestea izan, estudioko 4. lana besapean hartuta etorri dira Ezpalak talde sextuarreko kideak Durangora. Gatza izena jarri diote 9 kanturekin osatu duten lanari, eta lehen aldiz, Patana Records zigilu propioarekin kaleratu dute. Lehen eguneko goiz honi, gatza apur bat botatzeko, gonbidatu dugu Ezpalak taldeko Inaut Gaztainaga bigarren kafera. Egun hon eta ongi etorri Inaut. Egun hon danoi. Bueno, Inaut, iri zabaldu irateak eta hemen aritu gara komentatzen. Sekulako jende emana, gazte emana dagoela, olatu hau ederra da. Bai, sorprendi bindit, ez nun pentsatzen gaur lehengo egunean goizian hainbeste jende ongo zanik, beste urtetan konparauta nik uste normalian ikaslean egun hori o pixkat suabeagoa izate zala, baina gaur tope dago azoka, zike gustoare bai. Ederki, Inaut, konbidatu guzti bi galdera egiten dizkiegu asteko eta behin, lehenengo egingo dizut. Zein da Durangoko azokarekin duzun lehendabiziko oroitzapena? Oso txikitan, gurasoakin, etortze ginen urtero repaso bat itea, erostea liburun bat, diskon bat, eta nik aurreneko oso txikitako oroitzapena azkat, bai, hori famili giruan, egun pasa azoka etortzia. Eta bigarrena, ze erosiko duzu ortengo azokan, bai edo bai? Nik uste gauza asko, dana errepasotxo bat inberdiot, eta nik uste gauza asko eroiko iala, Joseba Irazokin disko berria nik uste eroiko ala, eta bueno, hola adibez igual tokena ere bai, dana pixkat behitukoet, eta bai, gustatzait erostia bastante gauza, así que aprotxaukoet. Zuek, Inaut, jada 4. lanarekin zatozte Durangora, esan liteke jada azokan ere veteranoak bazaretela, 4. etortzeak oraindik ere sortzen ditu tximeletak sabelean, edo jada beste poso batekin etortzen da musikaria 4. lanarekin azokara? Bueno, nik uste gu pixkanaka ohitzen jungea, gure estana ez da izaten ez dare, beste estan bat zu bezala horreoteianak tope denboa osuan jendia, zeukitze dugu tarteak pixkat fuertiak, baina gero tarte lasaiak bai, así que disfrutatzeko momentua eukitze ditugu eta beste musikeriekin konpartitzeko, eta ondo pasatze dugu. Lan desente izatea, turnuak eta kuadratziare bai, baina gero egun politiak izatea. Badak, Durangok hori ere badu, Inaut, urtean zehar musikari askorekin egoten zarete, jotzen zabiltzatenean, batzukin eta beste egin koinziditu, baina akaso izango da, urtean zehar, akaso WhatsApp edo bestelako bidez bai, baina hemen pertsona
pertsonalki Durango bakarrik topatzen duzun jendearekin egoteko aukera emango du azokak. Bai, eta gaina asko, ikustezu jende asko, beste entorno baten, beste gauza batzuk iten, eta gero topatzea hor kafe bat hartzen edo kaina bat hartzen, politia izatea musikaian arteko girua. Laugarren lana, Einaut Gatza izena jarri diozue eta zuen letra baten lizentzia hartuta, zartu zaigu, barruan dugun umea? Bai, pixka bai, baina, bueno, saiatzea mantentzen biziko haindikan, naiz da sartzen nahi dan, ume hori bizik mantentzen saiatzea eta gure ametsak betetzen eta ilusioa eukitzen eta lan berri bakoitza ere ilusioa jartzen. Zer dakar berria, 9 kantu osaturiko lan honek? Bueno, nik uste ez da aldaketa hola sorprendente bat, nik uste gure jarraitzailea dana ikustauko sakon disko badala. Igual saiatu geha pixkat gure bi alderdiak batzen disko hontan, esango nuke badago kolpatu topatuko melodia, sinte punto bat, eta baita ere hortzaina hotzeko kantu zikina edo punki hauak. Eta, bueno, beti saiatzegean bezala, zuzeneko, uste gure fuertia zuzenekoa dela, eta saiatzega abesti berri ere zuzeneko hori transmititzen edo plasmautzen disko baten zuzenian dakaun energia hori. Ez da erresa izaten, baina, bueno, ikuste disko politia dela, gu guztua gaude, eta, jendeak nola entzuten. Baditu ez, bi alde horiezuk aipatu dituzunak, alde batetik badago, ez dakit, melodikoagoa edo diren abesti batzu daude, baina hemen goizean komentatzen eritu gara eta badaude, soinu potoloak, horrela eztia potetik erortzen den bezala, denso lodi dauden abestiak ere badaude, deneti dago. Bai, deneti dago, abesti oso zikinak iten zaiau geha, eta abesti pixkat argi jauak. Egia da, abesti danetan, naiz da ilunetan, beti saiatzea argi puntio bat sartzen, estribillotan edo parte zematen, beti dago irikiera punto bat abestitan, eta, bueno, eta letratan. Esan duzu, zuzenekoa dela kaso zuen iritzi zuen punturik fuerteena, baldintzatzen du horrek sortze prozesua, esan nahi dut, diskoa egiten duzue zuzenean defendatzeko modukoa? Bai, ez gea obsesionatzen arreglotan da, en plan, gitarrista bakarra geha eta ez deu sartuko 5 arreglo, sartu berbau, kantua eskatzen bau, ez sartze dugu, baina bai saiatzea kantuak izatia zuzenian funtzionau dezaketenak. Osa, gu badakigu zuzenian ze energiak hau, da kantu bat iten gabiltzanean, bai ikuste dugu argi ez, hau zuzeneako guai on laike edo ez. Beti egotea diskoan bat edo bi, gero ez ditugunak jotzen edo ez duena funtzionatzen zuzenean, baina en general behitze dugu hori pixka bai. Einaut Gaztainagarekin ari gara, eta jarraitu egingo dugu segituan, baina goizeko 11 ditugun honetan bagoaz saltu egitera estudio zentraletara azken ordukoaren bila, informazioaren laburrean, lasai segituan gara berriz ere, hemen Durangoko azokatik, Saloa Badiola, egunon? Egunon, bai azken fasean sartu da lakoako gobernuaren eta Euskal Herria Bilduren arteko negoziazioa esan duenez, hemen bakoitzak justifikatzen duen dokumentu sendo batek jarraitzen du ezkerreko talde independentistak, radalesaren alegazioei ere, bihotxan ditu agerraldia egin du ostegun legebiltzarreko osoko aurrekontuen iragarri bertan proposamen dokumentu berria bildu prozesu egiteko jarrera irretu nahi izan du eta azaldu duenez etxe bizitza Badirudi arazoak ditugula Saloa Badiola behar bezala entzuteko. Eguerdiko 12etan helduko diogu informazioari berriro entzuleok, edo saiatuko gara lehenbailen arazo hauek konpontzen, baina bien bitartean esandakoa, Einaut Gaztainagarekin jarraitu behar dugu hemen Durangoko azokan hizketan, eta horretan ari gara Julen Goikotxearen laguntzarekin, noski? Bai, eta gitarra bakarra aipatu duzu Einaut, eta hori ondo da, zuk zeuk esatea, ze askotan ematen du ez dakizen bat gitarra daudela, ez? Zu ere etengabe, ez dakit ikerketa deitu dakioken edo soinu bilaketa horretan hor sekulako lana dago eta nabaritu egiten da diskoan, eta esan duzu gitarra bakarra dagoela, baina badirudi bat baino gehiago daudela. Nigo? Bai, adibidez, diskoan bai daude gitarra gehiago, garrabat ditugu kapa asko, tal, baina egia da nire pasioa da gitarra
instrumento bezala, baina esango genuke ez gitarra virtuosismo bezala, baizik gitarran soinuak, pedala, gitarrak sintetizatzia, gitarra beste puntoa bilatzia, eta zuzenian bai saiatzen naiz diskoko arreglo garrantzitsuenak aldan fielen ematen, eta sonido handi bat eraikitzen gitarrana, ez? Orduan, ordu asko sartu ditut hortan, efekto asko proba ditut, suerte ze bai estudioa nola dakaten, euki izan dut aukera estudioan gauza asko probatzeko, eta bai, saiatzen naiz direktuan gitarrai garrantzi puntxo hori ematen. Zu zeure estudioan lanketa hori egitea, bertan grabatzea, horrek badu abantaila bat, etxean aritzeko aukera, baina kaso desabantaila bat ere bai ez, noiz esaten duzu, bale, onaino. Ja, zaila izatea egia zan. Eta egia da, normalean gero pasatzait bukatze deunean, gure diskuak, irutzait okerro sonatzea besten batzuguntzako egite dituten diskuak baino, ez? Eta askotan da, igual inmediatez hori bestiak gehiago dakaelako. Edo baita ere, beste normalian proiektu bat etortzenean, ez bukaerako fetxa badaka, eta horren bukabitea, eta listo. Eta gurian buelta asko emateko aukera dago, gero entzute denbora bat berandu, o incluso bi proiektu berandu, eta esate, ostra, hemen hau sartu dut, gurian zeba ez sartu, eta sartzen hasten naiz, da azkenean bukatzen, probatzen mila gauza, beste taldeekin ez ditutena probatzen, baita ere interesantia izan laikela, baina batzutan esaten, hau zeatik proba nun gure diskuan, ez? Baina, nahi gustatzait gure diskuak itea, eta gustatzait lan aiteko era hori dakauna, así que, posi gaude. Zenbat lan egun beste taldeekin grabazioa bukatu eta tartetxo baten geratuko naiz eta goizaldeko auskalo ze orduak arte. Bai. Hau egian azkauta, ez zituen entzuten, master ez dakize eta venga, ez da deskarga horrez igual da. Julen, eta zenbat artista batez ere oso gertuko diren lagun horiek, hor nabiek, aberen jautek tarte bat hartzeik estudioan, zenbatetan gartxotun zain letonari entzun dio. Entzun izan diogu, gartxoti hori. Bai. Einaut, beste puntu batzuk epatu duzu, gitarrak badutela presentzia handia, piso handia espalaken, Juanjo ere lanean jarri duzu, eta ahotsetan ere nabaria da, aurrekoetan ere, baina hemen ere diskonetan ere lanketa nabaria da, ahotsetan. Bai, igual diskontan egia da, ahotsetako denbora gehien hartu deuna, igual patxara gehiokin hartu deu, eta gauza gehiago probatu ditugu, Juanjo beak bai denbora gehiago izan du etxian probatzeko, igual, bi altze genizkion lineak, eta tal, gauza ezberdina probau, bere aportazioa edo inkluso bere melodiak, tonuak inibiligea burrukan bai, aurreko diskoa pixka goian gehatzitzakon gero zuzenian asko kastigatzezuna hotza, orduan hori ere bilatzen, eta efekto ezberdina probatzen, bai, lanketa nik uste eta hotzean diskontan oain arteko gehiena ondala, adibidez kolpatu topatu, egun baten grabauzun, eta pum, eta jazta bukauzan, da hemen bai eman dizkeo buelta gehiago. Esan dugu hasieran, geratzen ez den talde bat bazaretela, ze zuzenean jotzen aritu zareten bitartean sortu eta grabatu den diskoa izan da, horrek ere baldintzatzen du sortze prozesu, esan nahi dut, beste modu batera sortzen da, izan liteke bira bat amaitzen duzu, eta esaten duzu, 6 hilabete geratuko gara, edo urtebete geratuko gara, sortu eta grabatzeko. Gelditu gabe sortzen aritze horrek baldintzatzen du, edo beste modu batera lan eginarazten du? Nik uste, bai, ezberdina izango, baina guk nola ez deun proba hau bestia egia esan ez daki, porque nik bai, Grisesen gebiltzanian bai, olaxe ite genitun diskoak, ez? Biran geuden, eta ja, esaten genuen, 2 urte eta doa asuntua, guazen disko bat iten astea, eta egia esan, por suerte, ez dugu eki arazo kreatiboik inoiz, momentuz, eta diskoak inial izan ditugu era horta. Igual aiaukoan momentu bat, geldi binberko gehala, deskantzau, eta beste era bat probau. Interesantia izan laikela ere bai, baina horta ohituta gaude presak egitea gauzak eta ondo funtzionatzeko. Beraz, bitartean, funtzionatzen du bitartean, eustea, onena. Einaut esan dugu, zuen estanarekin zaudetela, musikaren plaza 27. zenbaki horretan, eta horten zigilu propioarekin, Patana Records. Bai, hori da, horten gure estantxua eukiko deu, Patana Records zigilua ginatea deu diskua, zigilu propioa, autoko iztua izan da, eta bai, posi gaudere bai, olaitea zelana. Eta zuzenean disko berriko kantuak entzuteko lehen aukera, larun bat honetan bertan izango da, hotxenean hariko zarete, baina nolabait ere umei karameloekin egiten zaien bezala, ez horrela, erakutsiko diguzue goxokia, eta gero eskutatu egingo zarete tarte baterako. Bai, hori da, justu larun bat honetan ongo gea, eta bai aurkeztuko ditugu 4-5 bat abesti berri behintzat, eta gero ja dakau,
bi astea uste, eta hurrengo astean, Valladoliden kontzertua ja izangoana azkena hortzaina hots birako azken kontzertua. Arraro gehau zaigu pixkat krokiza, eta hori eta gero, atxeden aldi bat hartuko deu, ia lau hilabetekua, eta hor hasiko geha aurkezten disko berriko, bira berriakin hasiko geha. Eta bukatze aldera, bukatu aurretik beste elkarrezeta baten irakurri nizun, eta horrela gure artean inork entzuten ez duela, Durangok badituela, azoka izten denean beste arrisko batzuk, eta esaten zenuen, Juanjo abeslari akaso egun hemen geratuko dela, gaur da lehenengo una, ez dakit Juanjo asmori baduen, zuek baduzue gero, hemen Durango nibutzeko asmoa? Bai, gu gaur justu buelta inberre, porque ensaia inberdeu larun bateako, eta bai, bihartik aurrean ikuste eta arrisko gehiago ongoala, norbait goizeko turnua dakana berandu azaltzeko. Bueno, beraz, entzuli esango digu lasai, etorriko zaretela, itxitasun bat ikusten badute lasai egoteko, goizak aurrera eginala, azalduko zaretela. Einaut Gaztañaga, mila esker, bigarren kafean zuen laugarren lan honen ondinorakoak azaltzeagatik, eta larun batean, zuzeneko ikusteko aukera ditugu, beste lekusiko gara, egun hauetan ere. Oso ondo, mila esker zuen. Zaindu. Zarkada. Einaut Gaztañaga agurtu dugu, segituan Sune izango dugu gurekin, Josune... Arakistain, hau painigo, lehen eguna, igandean txukunak egon gara. Denbora guztian burura begiristen etortzen zitzaidan, banekin hori etzela bizena. Josune Arakistain gurean izango dugu laizter, ikaragarrizko hilara dauka dagoeneko bere lana sinatzeko, baina laizter izango dugu gurean eta bizi-bizi, baina zukutuko dugu gurean izango dugu urrengo gonbidatua, Durangoko azokan ezpalaken musika pikin bat entzuteko aukerare hartuko dugu. Zaila baita, hemen Durangoko azokan, hau entzulioke aitortza tekniko bat da. Estudio baten barruan entrevistatu izketan ari dela musika entzute arresa da. Hemen dagoen zarata pasearekin koste egiten da. Esango Juri? Badago aldaketa bat, aurten Durangoko azokoko playlista ez da sonatzen ari landakon. Normalean behar luke sonatzen ari ez du entzuten. Aian, hainbeste jende dago, ez dugula entzuten, baino... Jende emanarekin. Baino egoten da, horrela... Niri leno Imanol González Gurrutxaga lankideak esan dit errinozerontea entzuten ari zen. Jarriko zuten, une hauetan ez dago. Eta beste gauza bat esan behar dugu, lehen esan dugu, lehen da biziko minutuetan, musikaren plaza aldera joan dela jendearen gehiengoa, orain, azoka osoa ikusten dugu jendez beteta, siratik amaieraraino, kale guztiak beteta ikusten ditugu, beraz, autopera dago. Bueno, ikusten ari nahize, Espainiak irakurtzeko gaitasuna garatu dut oraintxe bertan, ze neska batek, 14 urte inguruko neska batek Jon Arretxeri galdetu dio zein liburu idatzi duzu, eta Jon Arretxek eskuak zabaldu ditu Durangotik eta Arratiaraino, eta esan du, hauek guztiak. Ereingo estandar gertu daukagu, ereingo idoia ere gertu daukagu. Ez da egitxe nahiko duen gurekin bigarren kafean agur txiki bat egitera. Jarri kaskoak, jarri. Hauxe da, zoka izu. Hau da, ondo ari zara, oso ondo ari zara. Egun honi doia. Egun hon, badakizu hau etzetera nahi asko gustatzen. Horregatik ez dizugu baimenik eskatu. Egun hon guztioi. Ondo altzara. Bai, primeran. Bueno, Idoia González gurean daukagu. Gogotxu, bai. Zer kontatuko dizugu, lagun, Durangoko azokak sortzen dituen lagun zarrorietakoa. Eta Labankada podcastak gaur estrenatu dugu bigarren denboraldia, hor ere nolabait lotu gintuen momentua. Usue Raskin eta Nerea Loiolaren. Bueno, burutapen hartatik sortu genuen Labankada, eta horregatik gaur entzun duzuen lehenengo denboraldi, bigarren denboraldiaren lehen atal horretan, aitortza eta eskerra egiten diegu biei, hemendik muixu bana, uste dute egun hobetan Nerea bintzat ikusteko aukera izango dugu. Hor dago, ikusi dut. Nik ez dut ikusi. Bai, hortxe dago. Eta egunero izan dut. Ikusten ari nahi dagoeneko, bai. Eta usue tamalez aurten ez dugu. Ez dugu hemen ikusiko, pentsatzen genuen. Dago gerriak hortxe ez utzi hemen eoten, baina bueno. Hemendik bezarkada eta musu handi bat duzu errazkini. Bai, deskantzatu dezala. Nerea Loiolari gero zuzenen emango digu, HT ikusten dut hor, Anakopek eta Tureren artean, ereinek badu, usta ederra idoia. Bai, eta Nerea gaina iruditu aurten. Oso langile eukideu, HT esan dezu. Batzuk norberak idatzitakoak, besteak elkarlanean idatzitakoak. Mira, hori da, miraren mendekoa semearekin, eta gero zebrak eta bideak. Ipuin liburua, bigarren bere ipuin liburua. Bueno, zer eduki zuen, Nerea giltzapetuta
idatzi eta idatzi ereineko bulegoetan. Horiek ezin di hemen esan. Esplotazioa ez da itortu behar, hori behintzat ez. Bueno, Idoia, aipatu dugu guk, ari gara entzuleok, erein argitaletxeko prentsa arduradun den Idoia Gonzalezekin, bueno, hemen ikusten ditugu idazle guztiak, nobedade mordua daukazue, baina hasi gara esaten nolabait Durangoko azokan martxan jartzeari izaten dela erronka, ez? Olatu guztiak gain ditu eta behin dena martxan ikusten duzunean hartzen dela olako iepa, listo, eta uste sentsazio hori badugula dagoeneko martxan garela denok. Ba, irik hori askotan esaten dut, eta askotak esaten dut, jo, Durangokoa digo, ba, hori ja festa bada. Ja behin horre iristen geanean lan guztik egin da daude, liburu kalean daude, aurkeztua daude, kazetari hoia nahiko lata ematen dizuegu, eta eskerrak hortzaudeten, eta guzti honen kaleratzea, eta pixkat ezagutarazten laguntzen gaituzue, eta hemendikan ere eskerrona zuei ere. Lapurtuko dizuegu notan idazleren bat, eta pasaka gara estandetik gure mikrofonoarekin. Asko izango ditugu hor, ze beraiek ere gogotsu goten dira honea etorri, eta askotan Durangoko azokak ere hori eskaintzen dizu, ez? Irakurlearekin aurrez aurre, zuk idazten duzu, zuretzako, bueno, zure lana da, eta baina gero, bez, feedback hori eukitzea, eta hori oso polita da. Aizu, Idoia, esaten dugu, irakur kultura batzutan, galdu, sustatu gazteen artean, eta bar, gaur ikastetxen eguna da, baina hemen gazte mordoa dago, musika gunean bai, baina literatura gunean ere gazte pila eta liburuak saltzen ari zarete. Bai. Bueno, esperantza apur bat badago. Oraintxe bertan zuek hemen goien zaudete, eta ez dezut ikusi, baina ateak itxita daude. Afora bete dugu. Eta kanpoak jendeak alea, guaindikan kanpoan daude, eta, bueno, pixkanaka, baino bai, eta gero gaina, guain arte igual, detortzen zian baita ere, ume txikiagoak, ez? Bueno, baina gazte jende desente, eta bai, gero landutako gauzak egitea eskolarako, eta erosten ere bai. Hori da, ikusten ari naiz, gazte kuadrilla desente ari direla, paperekin eta dabiltza, eta eskolek ere egin dutela estrategia hori, ez? Lantxoa jarriko digu, horrela behintzat badakigu, azokon buelta bat emango dutela. Bai, eta egin dute joku moduko bat, eta orduan, jun behar dituzte liburuak bilatzen, eta idazle ere elkarrizketak egiten, eta... Ikusten ditugu, paret batean apoiatu, eta horriak betetzen, beraz... Aizu, bingo itxura du, nik ere nahi dute, Haian jetxiko nahi irakasleren bat topatu, eta kopia bat, ale bat eskatuko diet, bingo itxurako jolasau gustatzen zaite. Aizu, aritu gara hemen espekulazioan, eta Idoia konfirmatu dugu, ez jende asko ikusten genuela, igual, aurrek urtean, lehenengo egunean olako jendetza etzegoela, konfirmatu diguzu. Jendetza full range gaudela. Momentu enten, aforoa beteta dago, eta hori, jende atean dagoen kaxua, zuzti sartzen, eta bai. Idoia, badauzkazue proiektu batzuk oso ezagunak direnak, nolabait, mainstream hitzaren zentzurik onenean esateko, ture detektibeak beti sortzen du alako erakargarritasuna, Anakopekek dagoeneko ere, badara bide bat, AHT oso ondo saltzen ari zarete, badago harri bitxi horietakorik hain ezaguna ez den, hain mediatikoa ez den, baina zure ustez oso polita den, oso interesgarria den lanik hemen zuen estandean? Zein da iskutuko hori, tapatuta dagoen hori nolabait? Horietako bat adibidez gazteen izan da Anakopek. Anakopek laugarrena da urten atera duguna, eta orain ari da, eta Guretzat agian bada pixkaia ezagunagoa, bariz larraketarekin aritu garelako, da pixkate, baina bestela ez, beste, Nur, 18garrena, baina Nurria aski ezaguna da, HT ere, nezta 3garren izan, beste hori hartzu bat izan du, baina Anakopek agian ze hortan izan da pixka bat hor dagona. Eta gero heldu literaturan, aurten daukagu Itxaso Martinen.bobo, liburua, Asier Serranorena ere Eurigorriaren azpian, gaur gero aurkeztuko du, bi horiek ere pixka bat berriak dia gurean. Badaukazu hemen beste lan bat oso helduentzako lana nolabait, Pako Aristiren Uztapide eta Salvador, bi adiskide mugaz gaindi. Haure bada, harri bitxi horietako bat, publiko konkretuago batentzako lana, baina... Baina hala ere, pixka bat aurkezpenean aipatzen zutena, ez da bakarrik da bertsolari, bertsozaleetzat, baizik eta beste, gauz asko ikasiko ditugu, eta gero horrek ere pixka bat, hori ez, mugaren Euskal Herri oso hori batzen duen liburua, eta bertsolariak horren alde egin zuten, eta nik uste eta horre ere isladatzen dela liburu honetan.
Tureren telesaia ikusi dugu, aurreko azokan oraindik ez zegoen estreinatuta, azoka hontatik ona, aldaketa handia suposatuko du salmentetan telesaia sortu izanak? Hombre, espero dugu baietz. Hori zer egingo dugu amaieran, baino bai, beti ere, ez, bai komunikabide aldetik eta bestela ere sortu du, ez, jakin mina hori eta ez horrekin baizik eta gainontzeko 10 liburuaz 11garrena da orain azokara dakarkigun zenbaki gorriak, baino bai, pentsatzen dugu bultzada emango diola. Idoia González, agurtuko zaitugu, agurtu mesedez gure Durangoko azokako tenoreri gustokoena. Hombre, Asier Beltza, hortxe dago. Besarka daten maiozu gure partez, gero pasako gara kase egitera, eta egunotan ikusiko dugu eskelgar. Mila esker gure enzerrona txikia onartzeagatik. Oso, no, venga, eskerrik asko. Eta ben gabiltza ezinase espalaken kantua entzuten, eta bapatean DJ lanak egin barko ditut giroa erabate aldatzeko, ze espalaketik, lurraldetasunari dagokionez nahiko gertu mugiluko gara. Nahiko gertu, bai. Euskalki aretzaizue gehiegi aldatuko entzuleok, baina musika giroa da. Idatzin nuen oeste bat aspaldi, ilusioz betetzeko eta tentean beste konpainia ona jateko ondarekin, ez dut gehiago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, txari da zuzez gure kanano. Mikrofona erikiko dut, Goiuri Zizarandia kantuan hasi aurretik. Ondo egiten duzu, bai. Txari da zuzez gure kanano. Ibilbide luze bat bizkarrean izateak ematen duen segurtasunarekin, baina proiektu berri batekin lehen aldiz Durangoko azokara etortzeak eragin dezaken urduritasun zirrara edo dena delakoarekin. Amaineman izena duen bakarkako lehen lana aurkezten du Sunek Durangon. Gauzei ez buelta gehiegi eman eta gerta dadila gertatu behar duena. Hori da gutxi gorabehera bidali nahi duen mezua, eta ez dakigu diskoaren sortze prozesuan hori izan duen aldarri edo ez. 11 kantuz ondutako lana osatu du eta bide lagun ugari izan ditu kantu ezberdinetan. Betiko lagunak, bidean egindakoak, hori guztia zaritzeko gonbidatu dugu gure txokontara, Josune Arakistain. Egunon, Josune? Egunon. Zer mun zaude? Ondo, pixkat estresau da, kostau zait aparkatzea, beste puntan aparkatu dut, erdi presak atorri, baina jazta, aterrizatuta. Azokak 59 minutu ditu eta ja lehenengo estresauta badaukagu, azokakoa. Goiz hasi nahiz. Eta estres horren justifikazioa du, Iker Gurutxaga lankidea, badabil hor bueltaka eta kontatu digu, Suneren estandean dagoeneko hilarak daudela. Beraz, eskertuko diogu bereziki Suneri, tartetxo hartu izana guretzat, eta zuzenean murgiluko gara lan honetan. Elkarrizketatu guztiei bi galdera egiten dizkiogu. Lehenengoa da, zein den Durangorekin duzun lehenengo oroitzapena? Nerea da, txikitan, lurrakin, ostoak daude lurrean hor lur berezi hau, eta hori goberatzen gehiena. Bai, baldosa horiek, Bai, baldosa horiek. Eta bigarren galdera da, zer erosiko duzun bai ala bai aurtengo azokan? Baitu, ez dut ez da pentsau. Etorren hain nire estan, nola jarriko dut, nola ez dakit zer, egia esat, ez dakit. Bilatuko momentutxoa jende gutxi dagoenean, da orduan emango dut buelta, baina egia esan, ez dakit. Aipatu dugu, badaukazula ibilbide luze bat bizkarrean, eta horrek emango dizula segurtasun puntu bat, baina proiektu hau berria dela, azokara zatoz segurtasun gehiagorekin, ala urduritasun gehiagorekin, bietatik zein? Biak esango nuke, ez da berrian ere zate azokan egotea, eta ja badakit zer dan, eta orduan, mentalizatuta nago, hotela hartu dut, deskantzatzeko ondo. Oso ondo. Baina gero, badakat, dena dakaun intxeguritate hori, edo, torriko da norbait, nire estanera, edo puskat berritasun hortatika, nik uste ondo dagoela emozio hori, ilusioa, urduitasuna dena nastuta. Dagoeneko, etorriko da norbait, galdera hori erantzunda dago, ze badago jende, hilarak badituzu, untza otsailean amaituko da. Amaitu zen, barkatu. Zegitze urtetan bizi nahi zen. Untza otsailean amaitu zen, eta hilabete gutxira etorri zinen kantu berriekin, proiektu berriekin. Nolako izan da bilakaera hori?
Bai, egia da, hilabete gutxira etorri nintzala untza amaitu ostean, baina ja prozesua aurretik hasita zegoen, bueno, nire lehenengo abestia esan dei Rikirekin batera atera nuana, orain dela 2 urte atera nuan, orduan. Ja hor hasi nintzen poliki nire abestiak sortzen, nahiz eta untzarekin egon. Eta, bueno, gero pixat izan da amaitu, eta ja burubelarri sartu nintzen otsaila eta gero proiektuan. Eta, bueno, gaur onera iritxeate. Badaude kolaborazioak diskoan eta untzarekin badago kolaborazioa. Pentsatzen dut berezia izango zela abestia hau zuretzat edo prozesua behintzat. Bai, berai esanien gainean, niretzat oso importantea zela, ez? Nondik natorren, untzatik natorren, untza amaitu da talde bezala, baina bueno, lagun kuadria bezala ez, hor gaude, azokan bazkariren bat egingo dugu, seirok. Baina, bueno, polita zen baita ere, musikalki ez, nondik natorren, eta nora noan etorkizun horretan, hasieran eta nire lehenengo diskoko lehenengo abestia beraiekin izatea, polita iruditzen zitzaiten. Txitxarro, Kantauri itsasoa, zenbateko eragina izan du jaiozaren lekuan jaiotzeak disko honetan? Guztia, esango nuke. Bai. Saiatzen naiz, bueno, normalean egitik abesten dut, errexoite zaidelako nik nire burua sinistea, niri pasatako gauzak kontatzaitut, nire ingurua, horri biltzen naiz pasiatzen, orduan horri inspiratzen naiz, gero badago fantasiatik ere, dena eta letra guztiak ez dira guztiz egiak, baina, bueno, asko influitzeu, naizelako kanpora ateratzeko pertsona, eta, bueno, bat izan naturan, eta, biologa zen hori hortxe aterako zait. Destiny's Children aritu zen Beyoncé urte luzez segulako arrakasta izan zuen, gerora bakarka hasi zen eta segulako arrakasta dauka. Gwen Stefani Now dautekin segulako arrakasta izan dakoa da, eta orain bakarka ere segurako arrakasta dauka. Harry Stylesek One Directionekin segulako arrakasta eta bera bakarrik ere. Hiruetako zeinekin identifikatzen zara gehiago? Nahi Beyoncékin, claramente. Horrela aukeran eman da. Eta ojala, baina, bueno, ni pixka tamain emango dut, eta hori, pasatzen dana pasako da, hankak lurrean, eta... Ze ondo ekarri duen amain eman, Bai. Zorrexa. Bai, ja dagoeneko barnera dut daukazu. Bai, egia esan, favore bat egin diozu, esango nuke, euskal, hitz potoloetan jarri, euskal hizkuntzari, ze uste dut denok gazteleraren eraginez fluir horren beharra izan dugula inoiz, eta beti bili garela malabarrak egiten, ez, linguistikoki, emarien joan, eta, bueno, lako gauzak asmatzen, eta amain eman pixkate gurean sartze horretan, uste dute, bueno, baduela erraminta bat gehiago euskal hiztunak badugula, eta izu, hori oso eskertzekoa da, disko ere, bai, noski? Bai. Eta kontzeptua oraindik ikasi ez zuenak ikasiko du, ze kartelak, biraren kartelak ere ikusi ditut, parkinetik gora, eskaileretan, ikusi ditut kartelak, badatoz kontzertuak, horretarako 8? Bai, egia esan bai. Bueno, lehenengo hartu emana publikoak hemen izango da Durango, baino ja nire territorioa benetakoa kontzertua da, Oltza gaina da, eta gogotxo bueno, kontzertu solta batzuk udaran eman ditut, eta pila disfrutatu nuen, orduan, gogoekin oain benetan diskoa, eta gero jendeak kantuak badazkila, abesteko. Eskerrik asko, Josune, Arakizain gure txoko ontara etortzagatik, gure balkoitxara, utziko zaitugu ze bestela aserretu egingo zaizkigu zaleak, esango dute non da Sunenik nahi dut nire diskoa sinatuta, nahi ditut argazkiak, beraz, bueno, jendeak gurekin aserretu aurretik. Ekosistema honetan ulertzen dugu, nahi ditugula, gure star sistemaren ahotsak, baino jendeak ere bai, publikoak ere bai, beraz, bixi eriko ginela aitortu dizugu, eta nik uste luzeago kafe hartzeko aukera izango dugu etorkizunean. Eskertu dizuet. Zaindu asko, Josune. Zeliburu dago apalean, autoirak luzei, eta beti kantu berdinak nire playlistetan. Nola aurkitu naiteke ez badakit zer nahi dudan eskaparate honetan. Banoa urrutin ere menditik, minak irauten duen bitartean, ez ezaguna naizen hiri batean, zer pasako den ez dakit,
nola hautsi ala sortu. Kristalak dituzu Espainetan nola hautsi ala sortu. Labanak neretan autoierak luzegi eta beti kantu berdinak nire playlistetan. Nola aurkitu naiteke ez badakit zer nahi dudan eskaparate honetan. Panoa urrutin ere menditik, minak irauten duen bitartean, ez ezaguna naizen hiri batean. 11:37 minutu entzuleok, zer esango dizugu, zer ari gara esan pozez zoratzen gabiltzala, Durangoko azokan gara, norbaitek, ez dakit, nonbait egon nahiko balu, gaurko egunez, hemen behar luke, edo behintzat, euskal kultura, euskal literatura, euskal musika, euskal sortzaileak, maite dituen edo nork nahiko luke, gaur hemen egon, eta gu hemen gaude, maite dugun jendearekin, gauza zoragarriak egiten dituen jendearekin, eta gainera orain, gauza asko egiten dituen gonbidatu batekin, etxeontako lagunak, kafe asko hartu ditugu berarekin, eta segituan aurkeztuko dizuegu, baina Julen Goikoetxea horbe gozo, Josune Arakistain agurtu dugu, Goiurezi Zarandia, honek bete-betean jarraitzen du, aipatu digu Iuia González Eringo prentxarduradunak ateak itxita zeudela, nolabait aforoa gainditu delako, eta alaxe jarraitzen du. Lehen eguna da, baina ondo hasi gara. Oso ondo. Pozpozik egongo dira antolatzaileak, ze jendetza, estanetan ere ikusten ditugu boltsak aurrera eta atzera, eta nola ez, Toti Martínez de Lezea eskumuturra bihurritu beharrean sinatu. Ez dakit gero, prestatuko duten izotz poltsa bat, reflex bote bat, ez dakit zer ematen dioten, baina sinatu ari da Toti, eta ez dakit, ni neu nekatu egingo nitzake behintzat ritmo horrekin. Ez dakit Toti nekatuko den, ohiturare badauka, nolabait, ez dakit, Frantziako turrean urte asko egin dituen ziklista bezala, baina guk urrengo gonbidatu aurkeztu behar dizuegu, eta hementxe daukagu dagoeneko gurekin, Peio Gutierrez. Zuentzat musu bananana, biziko orain biziko dutena azken abalitza zelana. Liburuak, komikiak, aldizkariak, diskoak, kaseteak, viniloak, horixe da euskal liburuaren eta diskoaren azoka esaten digutenean burura etortzen zaiguna. Baina azoka ere bada zin luze eta motzak, dokumentalak, kontzertuak, jostailuak, kamisetak, sudaderak, poltsak, taloak, egutegiak, mapak eta aurten bideojokoak. Limoia eta gatza. Saloresketa baino askoz gehiago delako Durangoko azoka, game erauntxiak eta rolariak proiektuek bakarrik edo lagunekin jolasten gozatzeko tartea iriki baitute azokaren erdian. 30 minutuko bideojoko saioak izango dira goizeko 10:30 ordu 1:30 kabi gunean, eta horrez gain rol saioak ere egingo dituzte, eta nola ez gaur izango da, izaten ari da ikasle goizean. Beraz, aukera probestu behar genuen antolatzaietako bat elkarrizketatzeko. Peio Gutierrez, egunon, Peio. Kaixo, egunon. Zuri ere egingo dizkizugu, beste gonbidatuei egiten dizkiegun, bi galderak eta lasai ez direla diruarena eta sexuarena, beste telebista saio horretan egiten duten bezala. Gure galderak dira, ea zein den Durangoko azokarekin duzun lehenengo oroitzapena. Esan dizut, nahiko oroitzapen kuriosoa izan zen, ze ni oso gaztean nintzenean komiki bat egin nuen argitaletxe batentzat, baina erabat ez ezaguna zena, eta argitaletxea gonbidatu ninduen ona sinatzera. Eta, karo, ni horretor nintzen sinatzera, baina, karo, niena ez Toti Martínez denezea, eta ez zen inorretortzen, eta argitaletxeko arduradunak esaten zian. Baina, juntzaitez prentsagunera eta abisatu zazu hemen zaudela eta sinatzen egongo zera, eta baina, noretarriko da nire hau sinatzera. Eta horrego nintzen, zakizen bat orduz, goiz guztia, norbaite sinatzeko zain, baina ez errez. Hori izango da, egia da, eta aitortu behar dugu, honea etortzen diren ekoizle askoren realitatea, ze hemen agian ilarak ikusten ditugu, eta Toti sinatu ari da, eta telebistakoak hortxeari dira Toti elkarrizketatzen, eta hemen goitik ikusten dugu, ez dakit, Izaroren estana lepo dagoela, baina hemen autoekoizle asko daude, idazle txiki asko daude, musikari hasi berri asko daude, eta horien errealitatea ere bada,
ian ez direla sinatu egongo, baina sentitzen dutela batetik hemen eta gogoteko gogoa eta bestetik agian beharra edo presio ere, bai. Bai, a ber, nik uste ere oso polita dela, eta nik orain gaur egun pertsonalki Durangoko azoka ere hortako probesten dut, azkenean Toti Martinez de Lezearen liburuak edozein lekutan aurkituko dituzu urtean zehar, baina Durangoko azokan badaude liburu asko, beste inun igual aurkituko ez dituzunak, egilea bertan etorri delako saltzera, baina gero banatzailerik ez daukalako. Orduan, hori oso gauza polita da, olako altxor bereziak aurkitzea, ez? Baina ze liburu dauze, komikio dauze, eta hori oso polita da, bai. Beraz hemen denetarik dagoela ikusita, bigarren galdera egin behar dizut. Dela, zer erosiko duzu, bai ala bai, aurtengo Durangoko azokan? Oraindik ez dakit, egia esan, nik badauzkat rolarien jokoen artean berritasun asko iritsi direnak orain, aste honetan iritsi berriak, horiek bai, badakit erosiko ditu dela, baina buelta handi bat egin nahi dutela ze aurkitzen duten ikusteko. Aber denbora ateatzen duten, ze egia esan, oso gaizki hasi gera, oso estresatuak hasi gera, berandu iritsi gera, jendea sartzen nahi zirenean gure estanda montatzen nahi ginen, aldi berean gamer hauntxiarekin batea balkagun hori dena batera tokatu zaigu. Orduan, bueno, oain lasaituko naiz pixkat, eta aber denbora aurkitzen duzu ze pentsatzeko. Oso ondo. Bueno, bukaezina da, bideojokoak mundu mailako fenomenoak dira, lehen mailako entretenimendu sektorea, urteekin kultura industria liderretako bat bihurtu da, eta gainera azteko aukerak ditu, bazen garaia azokan bideojokoek eta rol jokoek lekutxo bat eukitzeko? Bai, ez da lehenengo urtea, hau egiten duguna. Nik uste, esango nuke, 3. gutxienez badela, hori gamer txokoa antolatzen duguna, bai gamer hauntxiak eta bai rolariek. Seguretzako bada aldarri bat, jokoak kultura direla ere bai, ez? Askotan ulertzen da, aisia direla eta bar, baina nire ustez jokoak kultura dira, bai bideo jokoak eta bai rol jokoak kulturaren parte dira, eta gure gizartea, ulertzeko modu bat erakusten digute, bideo jokoek eta rol jokoek. Orduan, iruditzen zait hori aldarrikatzeko modu polit bat dela, Durangoko azokan hori gamer txoko hau egotea. Ikusi duzu, gerturatu dira gazteak, badago hilara... Bai, karo, komplikatua da, sartzeko hilara egin behar da, bideojokoetan, aukera gehiago dago, ze ordenagailu asko jarri dituzte, baina rol jokoetan, egia esan, karo, mai bakoitzean, 5-6 persona sartu daitezke bakarrik, orduan leku gutxi dago jendeentzako, eta partidak luzak izaten dira. Orduan, saiatzen gera, normala baino motzago egiten partida, nik adibidez ordu erdiko partidak ingo dituz bakarrik. Eta bai, egia esan lepo dago, hainbeste jende dago denetan, egia esan ona iristeko ere kostatu zen, Pentsa, bai, jendez gainezka dago landako gunea, bereziki ikasleak, gaztetxoak, rolariak proiektua aipatuta, euskaraz rola jolasten duen komunitatea zarete, gaur ere izango da aukera jende gehiagok ezagutzeko proiektua, ez da? Bai, guk estanda daukagu hemen Goien kale 28an, iaz jarri genuen lehenengo ardiz estanda, eta ze iruditzen zaigu guk azkenan guk egiten ditugun produktuak eta saltzea bai interesatzen zaigu, baina batez ere bisibilidadea da. Eta iaz oso gauza polita gertatu zitzaigun, zen duela urte batzuk, jendeak etzekien zertziren rol jokoak eta bar, eta iaz denengo aldiz jendea gerturatzen zen, jakinda, rol jokoak euskeraz, eta banekien bestan jarriko zen utela, eta bar, eta jendeak hasi da ezagutzen zer diren, ez? Eta orduan oso gauza polita iruditzen zaigu. Ekarri ditugu, nobeda ditugu artene ekarri ditutola bazpare... Zer daukazu eskuartean? Hau labetik atera berria dira, ziegak eta zizareak jokoa da. Hau eneko mazok egin du, eta oraintxe bertan eneko mazo gamer gelan dago rol partidak antolatzen. Hau, aste honetan iritsi berria. Makina maisu berria ere bai, komikia eta rol jokoa dena. Hau ere, aste honetan bertan imprentatik atera berria, komikia, eta gero, beti makina maisuren liburuak beti bitan banetuta daude. Komiki parte bat dauka, eta gero rol jokoaren parte bat ere bai. Eta hau ere berria. Eta gero, badira, guk rolariek urtero ateratzen dugun fanzinea baita ere. Hemen daukagu. Rol joko txikiak ere aurkitu daitezke, hemen.
Eta, bueno, hildako bizidunen gaua, hau ez berez ez da rol jokoa, baizik eta karta jokoa da, baina, bueno, nahiko narratiboa da, orduan guk ere ia rol jokotak deitzen dugu. Eta adur azken erronka. Adur rol jokoaren liburu formatoko, da, ia aukeratu zure abentura motako liburua. Eta taroka izango duzu? Taroka badago baita ere. Hori da, arrakastatxoa eta gure entzulen artean. Horrek funtzionatzen du. Ez dira asko gelditzen, baina badaude, salgai oraindik badaude. Durangoko azoka hasi, eta ia presioa, ia sentitu dugu, ia pasa behar dugula estanetik, aleak agortu aurretik. Bueno, aipatu dugu baita, bideojokoak ere badaudela, Gamerauntxea elkarteak antolatuta, 30 minutuko bideojoko saioak, hori ere interesgarria gazteentzat, eta ez hain gazteentzat. Bai, hombre, egia da bideojokoen industria ikaragarri azten ari dela, egia da, bai, hori, gaztentzako dela, baina bai gazte eta ez gaztentzako jokoak badirela, agian adin badaukagunok, ni behintzat enaiz oso aditu da bideojoketan egia esan, ni tradizionalagoa naiz eta arkatza eta papera gustatzen zaiz, baina iruditzen zait oso narratiba berri eta esperimentalak ere sortzen ari direla bideojokoen bitartez, bideojokoek interaktibidade bat sortzen duten narratiba egitekerako orduan eta historia kontatzeko beste modu berriak sortzen ari direla horri esker. Hementxe gaude Durangoko azokan eta ea ados zauden nirekin ala ez, Durangoko azoka bada rol joko erraldoi bat. Ze hemen jende asko paper bat egitera etortzen da, Eta hemen badago narrazio bat, hemen... Gutako batek, rolarietako batek gaur goizean esan du Durangoko azoka portaventura dela. Pixka bat portaventura bada, Glaukomak esate zuena besti batean Durangoko azoka euskal fotokola dela, eta hemen... Bueno, pixka postureatzea ere etortzen garela, bai. Urtean zehar erosten ez diren liburu guztiak gaur erosten dira. Zuek uste duzu hemen erosten diren liburu guztiak irakurri egiten direla? Ez. Ze portzentaia geratzen da irakurri gabe? Handia. Eta liburuak aian irakurri egiten dira, baina zenbat disko entzun gabe, ze, karo, diskoak entzuteko plastikotik atera gabe, horixe. Egia da, diskoak entzuteko geroz eta zaintasun gehiago dauzkagula, etxean ez dugula edukitzen erreproduzitzaia, kotxeetan ere geroz eta gutxiago, baina hemen... Sikiera kotxean etxerako bidean zuazenan plastikoak kendu, eta liburuska beri biztazoa bota, gutxien ez hori, baina hori ere ez. Egia dia sortzaileak ez horri biltzen garela, liburuska zaintzen, iaia liburuska delako diskoak duen, balio erantxia, edo... Horren frogagonak maleteroak izaten dira. Maletero iriki kotxekoa eta negoten dira. Gero ere gertatzen da, batzutan ni duela gutxi gertatu zitean, kotxean batean nahi gabe aldatu nuen irrati posiziotik CD poziziora kotxea horrelako zerbait, eta batean antxe, altxor sorta bat, kotxeak baditu 6 CD sartzeko kargadore horietako bat, eta antxe agertu ziren, birgeria bat. Altxorrak? Lierren maketa bat, lehenengo maketa lierrena, hau nundik atera da, eta gogoan dut, dokantzokia nola erosi nuen, artean Lider Nando eta Txarri eta kompainia iaia ezagutzen ezken dituenean. Eta hor galditu zen kotxean, ez dakizen bat urtez. Garai hartan entzuten nuen kotxean, gero kotxea gutxiago erabiltzen hasi bestea, enekien hortzegoenik eta Iker Laurobaren negu bat horrelakoak agertzen dira. Tira, Peio Gutierrez agurtu egingo dugu, plazar bada beti gurera hurbiltzea eta badakigunez kafe gehiago etorreko direla urrengo garaietan, horixe, eskerrik asko gurera hurbiltzeatik, Peio, alaizer arte. Eskerrik asko zuei gonbiteagatik. Goizeko 11:41 minutu eta gu bagoaz aurrera, hementxe Durangoko azokan. Azken 19 minutuetan murgiltzeko lagun gehiago eta izango ditugu gurekin, eta gurtu egingo ditugu segituan, ze ez du nobedaderik hemen Durangoko azokan, eta era berean nobedadearen aurrerapena ere, ez badakar nola bait. Gurekin izango dugu segituan, Sara Zurza. Askok badakiten hor zaren,
bide estuetan zehar begiratzen, atzean beti atzean zer ote dagoen, baina inork ez daki argi hori zer den esaten. Hemen berriro alaxe izena du, Sara Zurzaren azken lanak, naiz eta lan berria ere hortxe oso bidean den, eta hemen da berriro Durangoko azokan, Bartzelonatik gaur goizean goiz abiatu berri, Sara Zurza, egun honetan gietorri. Egunon, eskerrik asko Inigo. Nik aipatu dut gaur, niretzat egun luzi izango dela gaurkoa, irratsaio bat egin, estandean egon, kontzertu bat eskaini, entrevista batzuk, zuria ere ez da makala datorren guztiarekin. Hoxe, goizeko 5:00 esan dezun bezala esnatu naiz, eta gaur hemen goizetik, gaur arte egongo gara. Estanean eta gero zurekin. Hori da, kontatu gara dugu, nik izan, Sara Zurzak jo, kontatu egiteke? Bai, Sara Zurzak ez du nobedaderik, Sara Zurza dauka, disko bat oraindik nahiko berria dena, urrengo diskoaren aurrerapen modura opariteko dituen postal batzuk oso ederrak, eta postal hoiekin zerk egiten du lotura, postal koleksionistekin grabatu duen kantu berriak beraz, bateria jolean mendut ezkerretan, abeslaria soinean eta beste abeslaria parean. Ze ondo? Lekuetan akaso nartzen ikasi dugu, inoiz ezkarela izan onenak. Agian ez du jarraituko, Instagramen scrollaren menpean, bizitzak ere ez dakien arre, ikasten. Ze fantasia, ez dut hau inoiz ikusi aukeran, baina Sara eta Biok abestu genezak Sara eta Biok gainetik. Eskerrak zu etzaren hil zalun, eta ez da eren irrigle, baina Casablancaren moduan beti. Dira, gaur arratsaleko 6etan postal kolekzionistok ariko gara Durangoko azokan, Karena taldeko irati jauregi akordeoian, kantu honetan eta beste hainbatetan, Sara Zurza hotxean, Jani Arantzabe ere kafe bat zordidazu kantu horretan, beti bezala. Gaur Mikel Urdangarin hemen egonda ere ez zuen abestuko, baina gaixorik dabil Urdangarin, diskoan izango duzu, disko zaharra da hori dagoeneko. Baina tira, Sara, hemen zaude Durangoko azokan berriro nolabait, eta beti da ezberdina, Durangoko azoka beti sortzen da, ez dakit, espektatiba ezberdinak, jende ezberdina, guk geu garai ezberdinetan gaude, ez daukazu disko bat estrenatu berriaren ilusio edo urduritasun hori, baina era berean baduzu badatorrenaren, urren urtean hemen egongo denaren aurrerapen bat, nolabait lotura edo transizio Durango bat da zure ibilbidean. Bai, hoxe, ez nator lan berri batekin eta beste modu batean natorrez, ikustera beste lan berriak bai ezagutzera, jendearekin egotera, eta esan dezun bezala, datorren urtera begira lan berria, lan berriaren zerbait erakustera. Hori da, ze hemen badago dagoeneko aurrera pentso bat, esan dugun bezala, diseinu aldetik, nolabait, disko horren diseinuarekin lotutako sorkuntza bat. Hori da, bai, postal, hemen berriro diska erosten duna dentzako, baditugu postal berezi batzuk, non disko berriaren diseinua edo pixkat argazki bat erakusten duena. Eta polita da, nire ustez. Bai, horik ikusi dute ez fisikoki oraindik, naizelako estandetik pasa, gaur goizean, han izango dira Ariako lagunak, Ina eta Maialena daude, Aria taldeko gitarra jole eta bajista, eta baina naiz pasa ez dut ikusi, gero erakutsiko diguzu. Gertatu da, urtero gertatzen dena Durangoko azokan, guk esaten dugula. Bale, gonbidatu guztiei elkarrizketa hasteko 2 galdera egingo dizkiegu. Orduan, gonbidatu guztiei egiten dizkiegu, Inigok prestatzen dituen elkarrizketatan izan ezek, ze Inigori beti aztu egiten zaio galdera horiek existitu egiten direla. Inigo, eta zintzuri galderak? Balena da, ea zein den Durangoko azokatik duzun lehen oroitzapena. Ez da makala hau,
Lehenengoa, Ez obra. Gaurko egun bat bezala goiz etorri eta ez daukat oroitzapen nola argirik. Ados? Beraz, Durangoko azoka beti egon dela... Beti egon da. Zure historian zehar, zure bizitzan zehar. Bai, egun luzeak. Bai, oso luzeak. Eta bigarrena da, zer da bai ala bai Durangoko azokatik aurten eraman nahi duzuna, erosi nahi duzuna. Erosi nahi detena, justo Janus Lesteren ondoan nago eta Idoiaren ondoan, eta esan Idoia eta Jokinen lan berriak. Ados? Oso gune polita tokatu zaigu. Bai. Bueno, denak dira polita, baina kasu honetan oso lagun, oso gertuko den jendearekin. Bai, hor bestaldean Juancho Zeberio eta konpainia ditugu, Enrique Soliniz eta Zetakeko taldea ere hortxe Peior izango dugu. Goiuri, kontatu dugu Peior Reparaz eta zerbait? Bai, kontatu dugu. Badakizue, bai. Peior Reparaz izango da, Labankada podcastaren guest star horietako bat. Olat Salvadorrekin, Eire Maiarekin, Jon Maiarekin, Janire Arantzaberekin. Hau da, eklipse. Aiora Zulaikarekin, Josein Etxeberriarekin, Iker Gurrutxagarekin. Nik uste dut... Kaki Arkarazorekin. Nik uste dut Iker Gurrutxaga gurean behar dugula, ez dakit entzuten digun. Ez, hizketan ari da. Hizketan ari da Iker? Bai. Hizketan ari da. Harritzekoa da, Iker hizketan egotea, baina bai, hitz eta pitz dabil, baina gurera hemen gonbidatu dugu, eta, gonbidatu edo behartu, Ui, ama! Opa, ateak iriki dituzte. Ateak iriki dituzte berriro, egon da aforoa gaindituta une batean, eta ateak itxita egon dira berriro zabaldu dituzte, eta hemen jendea arrapaladan. Nabari da. Soinu edo zaratu festa. Iker Gurrutxaga, egunon? Egunon, zerbait esatearra. Hain polita dago bikote bat besarkatuta atearen ondoan, nik uste elkarri eusten jendetzak ez lurrera botatzeko. Eta, very cute, very cute, ze cookies. Biba zuek, aizue. Agobio puntua du, Gora maitasuna. Bai. Zara empatizatzen hasita. Oso cute, zarete. Ez gaituzte ikusten, baino. Beste batzuk hor. Hola, cuties. Egin ezakigu honen, historio honen narrazio paralelo bat. Nola? Demagun. Spin-off bat. Bietako bat, uste dute, kasu honetan neska dagoela hor pixkate izuago. Igual agorafobikoa edo klaustrofobikoa edo badela zerbait. Agian. Ez zaizkiola gustatzen eta daramatela aste guztia mentalizatzen. Joango gara Durangora eta beldurra hau gainditu eta bapatean tokatu zaie justu. Sartua atera horretan, igual momenturik... Listo, bukatu da, Larriena, bukatu da. Zerbitzu berri bat eman dezakezu, Zein da zerbitzu berria? Jendeak bideratzera, hau da, pasillo honetatik jende gutxiago dago, hemendik, segi hemendik. Bai, esan balkoitxe hontan gaude, eta dena ikusten dugu, eta bai, jendeak galdetu ezkero, ez dakit, non dago ez dakit zein, guk hemendik horrela azafatak eta egazkietan egiten duten bezala. Non dago esan gabe, ni okerrago, esan gabe nora doazen. Guk bideratzea... Bideratu ez betetzeko gehiegi kale bat. Egia da. Bai, adibidez, ezkerreko kale hau dago pixka saturatuta, eta eskubikoa ez dugu ikusten. Ez dugu ikusten. Baina, akaso jendea nuntza, segi eskuinekora. Bueno, esango dugu eskuinekoan daudela postu xarmagarri batzuk, Jaurlaritza Aldundia. Publikoa bereziki edukitzen ez duten. Publikoak diren, baina publikoa erakartzen ez duten horiek, ez da? Aizu Iker Gurrutxaga, hemen ari ginen. Aizu, Arantzazuko egutegia hor egongo da, ba? Hor daude bi Frantziskotarrak. Ara. Hor daude bi Frantziskotarrak. Eta oso, arrakastatxu izaten da urtero, egutegia. Zerbaitegatik iskina xamarrean daude. Kontuz, eta ez dakit letxugak ez ditut ikusi. Nik bai. Jakobaren letxugak ikusi ditut, bai. Aizue, Iker, ari ginen hemen Labankada podcastaren lehen atala estrenatu dugu, orainik ez duzu Iker Gurrutxaga entzun, uste dut bigarren atalean entzungo duzuela lehenengoz Iker Gurrutxaga, baina, tira, ipatu dugun Star System horretan ere Iker Gurrutxaga badago, eta bera ere, susmagarrien zerrendan kokatu dugu, Iker, zuk Mikel Laboaren kasete bat lapurtuko zenuke inoiz bizitza arruntean. Isilune honekin nahikoa dugu. Galdetu behar nuen, nork editatu du eta non dago salgai?
Hori jakiteko Labankada podcasta entzun beharko dentzuleak, gaur eguerdiko 12 eta 4 egongo da, plataforma guztietan eta Naiz Irratiaren webgunean ere bai. Ez Goiuri, nik ustean 12 eta 4 igote izango dugula. Bai, saiatuko gara. Horrela egiten da, jendeak pentsatuko du, eta podcast hori gero, zer prozesu teknologiko, bueno, badago, sistema teknologiko bat, baina igo eta nolabait, txertatu guk egin behar dugu, lasai. Entzuleo, beraz, saio bukatzen igoko dugu, entzun gai izango duzu. Artisautza. Eta kaka emango dizuegu, entzun dezazuen urrengo egunetan. Hori bai, barkatuko didazue, 12 eta 4 ez entzun. Ez. 12 eta 4 Iker Gurrutxaga izango duzu entzuteko moduan. Bueno, entzute baldin badaute, gaitzerdi, ze hortartera jaitsi behar dut, mikrofono eskuan dudala. Iker badoa, ez dakite, bigantxetan rekortadore lanak egiten dituen gaztearen modura. Eta gaur flipatzen ari naiz, batzuk segurtasun pribatua kontratatu dutela. Nola? Estanden batean segurtasun pribatuko langile bat ikusi dut. Epa! Oh, mana! Ez dut esango non, baina... Bale, gero, off the record. Off the record. Iker, ez dizugu galdetu baino, ze irutu zaizu zure susmagarriaren fitxa, saretan jarri duguna zure basketeko kamisetarekin dotore zaude, Flipatu dudana, nondik atera da argazki hori. Eta ez dut gogoan, nondik badakit atera zideatela, naizek atera zidala, baina ez dut gogoratzen zertarako. Beste misterio bat. Olat Salvador eta Izaromen kantuan, eta Olat Salvador ere gure podcasteko susmagarrietako bat izango da. Eta Iker, haze deskubrimendu egin dugun, Olatzen registro podcasteroago horretan. Kantuan entzun dugu, naturalen aipatzen nuen, kantautoreago, pop abeslariago, autotunearekin ere gauzak probatzen, batez ere azken diskonetan prozesu bokal asko dago, eta bar, baina, lokuzio giroan ere, ze fin, Salvador, bai, entzungo dugu. Ahots beroa du. Bai, baina, Goiuri eta biok harrituta entzun genuen, eta badago esaldi bat, bereziki ederra dena, baina esaldi horrek iaia podcasta amaitzen dut, beraz ezingo dizugu kontatu. Sara Zurza gurekin dugu, Sara, diskoak sinatzen, saltzen, postal berri hori urrengo lanaren aurrerapen diren postal horiek edo oparitzen izango zara. Noiz izango zara estandean, Molatu Produkzioaken musikaren guneko, 46-garrenean. Ze momentutan egongo zara? Gaur... Egun osoa. Han bueltaka. Hori da. Eta larunbatean goizean. Guardira arte, ordu biak arte. Ados, entzuleok, Sara Zurzaren diskoa oraindik erosi ez baduzue, esan dizugu ez da nobedade bat. Azkenak gelditzen dira. Azken aleak geratzen dira, eta horrek badu, kolekzionista giro pixkat, ez? Ara, kuña. Ez, egin duan nortik, baina, zera, denak eramaten gaitu. Postalak egin ditu eta horrek lotzen gaitu postalekin. Kolekzionistentzako azken aleak salgai eta kolekzionistak. Hori ba. Oso ondo, Sara Zurza, atope ari zara, Ni proposamen badaukat. Esan? Molaturentzako. Ikusi, karo, oso estan izen berezia dago pop urri, ez dakit ikusi duzu, ez? Pop urri oso nahi iruditzen zait. Eta nik molaturi urrengo urterako Euskarara ekarri pixka bat, Damola. Damola. Durangorako bakarrik. Damola, bai. Ona da, Oso ondo, Iker Gurrutxaga. Brandina, kazetari, saskibaloi, izar... Estres puntua dudanetan etortzen dira gauza. Iker Gurrutxaga, mila esker gurekin tartetxo hartzeagatik, segituan zuen zuzenan izango zara, eta izango dugu elkarrekin egun hauetan ere, horago tartetxoak hartzeko aukera. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuei! Oparitu naute, da Eta Julen Goikoetxeare bueltan izango dugu segituan, Sara Zurza libratuko dugu segituan ere, baina azken minutuetan bagara eta nolabait, gaur ikusgai entzungai izango denari ere leku egin behar diogu Goiuri, eta Durangoko Azokak gaur programa ikaragarria dauka, lehenengo eguna da, eta gaur asko dago dastatzeko, baina, bertara hurbilduko denak eta diskoak saltzeaz gain, o diskoak erosteaz gain markatu, gaur ikuskizun, tailer, emanaldietara hurbildu nahi duenak, oraindik programa luzea du. Durangokazoka.eusen topa ditzakezue, lehen aipatu dizuegu, eskultura azoka izango dela, eskualdunak eskultoren elkartearen eskutik, gaur egun guztian zehar, badok musikatariak irakasleentzako aukerak proposatu ditula, ikasle goizean zehar, baina hori 12etan bukatuko da.
bestalde baditugu, gaur egun guztian zehar bestelako aukera eta proposamenak, kontzertuak, asko daukazue dastatzeko eta uste dut gaur ere gamer gela aipatu dizuegu Peio Gutierrezekin, arratsaldeko 4:00 7:00 erdietara izango da. Nik behar dut, bai ala bai, aitako ez dela herrieta egingo dit, Iñaki Perurena Arria Bidelagun liburuaren aurkezpenera. Gaur arratsaldean izango da, Fermin Erbitik idatzi du liburua, 5:00 da aurkezpena, eta Perurena bai mitoa gure artean, eta Perurenaren liburu hau eskuratu behar dut nik nola ala. Eneko Bidegainek ahotsenea literaturan aurkeztuko du Kepa Anabitarte, hori izango du Eneritz Furiak bere lan berria aurkezten ahotsenea musikan, plateruenean. Gauza mordoa dago, hemen gozatzeko, denetara ezingo duzu iritsi entzuleok, baina alduzuena behintzat gozatu gaur Durangoko azokan. Agurtzeko ordua iristen ari zaigu, hementxe jendartean jendetzat Durangoko azokan, eta nahi genuke Julen kontatu egunero gaur bezalaxe, gainezka dagoela, hemen Durangoko azoka. Dena duzu esatea, biharkoa eta etzikoa, gutxienik horrela espero ditu nik, bihar jaieguna du jende askok, bete-bete izango da, larun bata delako, gero igandean akaso nabarituko da, azken eguna igandea dela, baina nik biharkoa eta etzikoa agian baikorrik izango naiz, baina honen parekoak espero ditu. Bada kontu bat eguraldiarena. Gaur ateri dago eta eregina izaten du, eta uste dut hurrengo egunetan euria datorrela. Bihar ere ateri ikusi nuen nik atzo, eta azken bi egun, larun batetik aurrera euri gehiago. Bueno, izan bedi horrela, igandea Julen azken finean zera da, guretzako eguna. Hemen lanean aritu garen, ezin gelditu ibili garen ontzako, azken uneko erosketa horiek egiteko unea, eta izu hori. Guretzat ere reserbatzean nola bai gauza hona da. Jendea datorrela, denentzako tokia dago hemen, baina jende gutxiago badago guk eskertuko dugu. Bai, noski, guretzako ere zuk esaten duzuna ez, pasilloetan atzera eta aurrera ibiltzeko egun aproposa izaten da igandea, ea, erosin egitugunak alde batetik postuko ginateke amaizto aldin badaude, ze asko saldu delaren seinale izango delako, baina guretzako aleren bat gorde dezatela. Bai, mesedez. Norbaitek entzuten badu, iganderako zerbait gorde guretzako, zer erosketak egitera pasako gara. Julen Goiketxearbe gozo bihar arte agurtu gozintuzket, baina zurekin gaur gauza asko ditu egiteko. Agurtu nahi duzu bihar arte, baina gero arte. Hori da, gero arte eta bihar arte. Goiuri ez Arandia, guk ere lan asko dago gaur egiteko, beraz bihar arte entzulei dagokionez, baina gero arte. Eta Sara Zurza, zurekin ere gauza asko ditut gaur egiteko, beraz bihar arte edo larun baten arte edo nahi duzun arte, baina batez ere zaindu asko, gozatu Durangoko azoka eta eskerrik asko gaur gurera horbiltzeagatik. Entzuleok bagoaz bihar goizeko 10:05 hementsi izango gaituzue Durangoko azokan zuzenean naiz irratian oraintxe informazioaren txanda, eta minutu gutxitan Iker Gurrutxagak hartuko dio lekukoa kontakizunari hemendik Durangoko azokatik. Eskerrik asko erregotegatik, zaindu.